Ikusle lagunok, arratsaldeon eta ongi etorri agur terdi ostera ere Getxotik. Horra, Eskola Beliga Getxoko 57. ikurrina jokoan eta oi bezala 12 traineru ariko dira nor baino nor gehiago bandera preziatuaren atzetik. Hemen askotarik ontziak ikusten dira eta baita Ferri Kalantazkoak ere. Horra, hau itxura batean, oso iparraldetik dator, lasai arraio jendea, hortxe barandan jarri, eta Euskaldunoi begira, hemen bada, ikusleok tradizio handia bada, arraun tradizio handia, eta turistak ere jotama geratzen dira, 14 egozkor, hortxe, intxaurrazal batean sartu, eta itxasoari kontra eginez. Ez zalda ere muan sartuko, bai, gure lankideek ere barne lineatik, horik esaten didate, eta lankideok ez, baldin baitere ez alda sartuko, niri iruditzen zait ez, daraman norabideagatik libratuko duela. Bestela hori ere muan sartzen bada, albistegi garaian ere, hementxe gaude. Gurutzontzi zaharrari begira. Bueno, erit, gustora da biltza horre. Bai, gainera badirudi presarik ere ez duela, gurutzontzi haundi erraldoi horrek zeharkatzeko bere gure estropadere moen ikusiko dugu. Aspaldian bagabiltza, uretako motorrak, gurutze gerriko txalupa ere sartu izan zaigu, ea, oraingoan behintzat sorte pixka dugu nibon. Orain garrantzitsua azten baita, lehen txanda honetan aipatuko dugu Kabo eta Kaiku hor zuloan sartuta, Kaiku lehen kaletik, Kabo laugarrenetik. Urduritasuna zegoen estropada horretik, beraiekin gaurkoan ez gara izan, gainontzeko partaide arraunlari batzuekin bai, eta hoxe kontatu digutena. Humore honakin, egila da, guain arte 3 astebukeretan, indeuna estropa on bat eta bestia ezain ona, eta, astebukere hontan 2 estropa itxurazkoak elkarre bata bestien segidan ititugun. Eta, kanpo hontan, aize handia da. Guain mintzat aize handia, ez dakik, estropako garain segingo, eta hemen, normalien hemen bueltako largotan, da diferentzi markatzea, eta usteet gaurde, bueltako largotan mine itidango gala, o mintzat, saiatuko gehatzien ez gehatzen mintzat. Nuestro objetivo en sí, el que nos puso el club, era mantenernos en la categoría, y dentro de eso, todo lo que viniera, pues que fuera lo mejor que pudiéramos, y la verdad que lo estamos consiguiendo. Sí, en teoría, por lo que nos dijeron, la calle 1 es la mala, en teoría, no lo sabemos aún. Yo la verdad que es el primer día, la primera regata que hago aquí, entonces no lo sé. Igande atxaldi oso unkigarriz ikusi nauen, plaza beteta, gazte asko, ume asko, ia gazte horrek eta ume horrek klubera juten dizen, baina ikusten da, herri zen postasune dauela, irabazteko gozie. Gaurko egune esango da, potentziko taldeantzako. Nahiko aizie dau emoten, nik uste dut aizie mantindingo dela, eta gero, gaur marea bizizek eta aldiak engo dira. 6 estropadatik 4 irabazi doguz, eta maitzari txarrena 3. da. Emoten dago, hemen ekatombe badala ez irebaztie, eta hola, ez da, aukirola da, eta bakigu estropak irabazteko gatza dela, baina Europe aurkarize badakizie, horizo bat irabazteko gauza gatza dela. Entzun duzue Iker Zabala, Oriotarren liderruka ezina proiektuak ideatzen duena, horra sailkapena, Eskola Beligaren buruan Orio 69 puntu eta 4 bandera astinduta dagoeneko. Zierbena 7 puntura, bandera bat irabazita, Donostiarrak ere bat irabazi zuen. Etxekoa gainera, 54 ditu. Hondarribiak bat gutxiago. 5. lekuan, horra Urdaibai beraz 3. eta 5. artean, 3 puntu baino ez. 6. Getaria da, 40rekin. 7. Lekitxarra oso ongi kokatua. Puntu bat gutxiago du, Aresek 8. San Juan 9. lehenbiziko txandan ariko da, 25 puntu ditu. 2 gutxiago 10. lekuan Ondarroak, 11. Kaiku, 15. eta 12. eta momentuz azken lekuan
Cabo da Cruzeko galiziarrak 2 puntu gutxiagorekin. Eta hausek kale zozketak utzi diguna, lehenbiziko kalean, Kaiku, bigarrenetik Ondarroa hariko da, hirugarrenetik San Juan, eta laugarrenetik dagoeneko, estatxaren ondora inguratuta, Cabo da Cruz, beraien errituala betez, eskuak elkarri eman, batera, estarri bakarra bailitzan, garrasi egin, eta estropadarako pronto galiziarrak, hauek ere, oraindik kinkala harria eta alako esan moldeak aipatzea, gehiagizkoare begitatzen zait, baina, azken lekuan dira, iruditan ikusten dugun Kaikurengatik 2 puntura. Kaikuren eskifaian gaur aldaketa asko egin ditu Txapas Elortegik. Batez ere estriborreak, ara, Miguel Piñeiro bigarrenean sartu da, Hugo Fernandez hirugarrenean, Markel Lortza handia bosgarrenera eraman du, eta espaldatik Jon Intxaurtieta, Urda Seregido berriz, Babor espaldan, eta Suleiman Rau Babor hanketik. Eta nire ustez aldaketarik esan guratxuena, atzeko Txopan Jon Arrokero gaur, Bizkaitarran patroi, Iker Jimeno lehorrean utzi du Txapas Elortegi prestatzaileak. Hemen ondarrutarrak hauek ere, ara, aldaketa, dezente post eta guztiak, laugarren tostatik aurrera. Atzeko seikotea, Orion aritu zen berbera. Baborrean, Bedialaun eta Landa, eta Jon Aspiroz sartu dira. Eta estriborrean, Asier Llanas eta Jon Karreli. Hemen berriz, Joseba Fernandezen, San Juan, gaur aldaketak, Julen Larre hanketik, Adur Michelena bigarrena eraman du. Irigoien hirugarrenera, Jetxi, Peña Turbizu sartu da laugarren tostan, eta Ibei Laboa bosgarrenean. Hori guztia, Ababorrean eta estriborrean, Ander Makazaga hanketik, Etxabe Mikel eraman du, bigarren tostara eta gaur sartu den bestea, Xabi Arrua Barrena estribor espaldan. Eta, Cabo da Cruzen aldaketa bakarra, bat eta bakarra, Gabriel Arkoz tiralarien artean, patroia bai, gaur Manuel Gago, Leboran lehorrean, eta estriborrean, dantza, Handi Samarra, Abeijon Fajardo eta Joaquin Martinez, tostaz, mugitu baititu Iago Davila prestatzaileak. Kaiku, Ondarra, San Juan eta Cabo, bandera zuria, lehorreko ere bai, konformideaderik ez eta lanerako bota dituzte. Horterik onena, opatizuegu guztioi, eta okasiorik ez. Lehenbiziko Txampaio eta San Juan aurretik da, Ondarroa segundu bakarrera. Hemen ikusten dugunaren arabera, Kaiku, bere kalearen, Ababorraldera. Nabarmen 0 kalera bezala joan da, Kaikukoen ontzia, horren arrazoia, horrein dikura bera ote doa eta zerbaiten bila, Elortegi, Auskalo. Aurrera. Kuriositate gixe esan, Elortegik etxean mina hartu zuela, eta badirudi ezkerranka, menisko aldean mina hartu zuela, gaur tramankulu erraldoi batekin ikusi diot, eta gure babesa berarentzat, bere traineru ez dago momentu ona pasatzen, ari eta gainero horrelakoa gertatzen bada, are okerrago. Horrek ez du laguntzen. Zakur eskelarena, dena arkakuso. Kaiku, esan dizuegu, bere kalearen, Ababorreko aldea bilatuz bezala, Ondarroa beretik, San Juan eta Cabo, ere bai, haizea 15 kilometro ordukoa. Horrein entzuten ditugu patroia garbi eta garbi. Zuzen atzera, eman, egurra, atzera, alakoak entzungo ditugu aurrerantzean. Lehenbiziko referentzia, San Juanen aldekoa. Bat Cabori, Bikaikuri, beste Ondarroari. Eso es, directo y hasta acabar. Paciencia, sigue acabando. Paciencia, eskatzen du Arrokero. Nobeda de nagusia, Bizkaitarran. Conmigo, mira popa, directa y me voy. Arranka pestañarekin babestuta Bizkaitarra. Los grandes.
Atrás. ¡Shoo! Con Ondarro y con Cabo, Ahí va. Eta Ibon Kaikuren helburu nagusia Kabo atzean uztea da, baina posible baldin badu Ondarrutarrako sartzea ere garrantzitsu izango litzateke jeitsiera playoff hori egiteko momentuz alde handia da, 8 puntuko Ondarrutarren eta sextagarren artean, baina hori helburu nagusia Kabo atzean uztea, baina bakarkez geratzea bortu horretarako. Bakarren bat tartean sartuko balu, zoragarria. Bueno, pixkanaka, San Juan, bado aurrerantz. Ananderre gaina. Urbizu, Laboa, Skribano, Keimano Larregi. Diferencia. Gaur Joseba Fernandezek, atxeden hartu du, horrentzun alduzue, diferentzia, arraunak, uretan, daudenean eta airean doazenean. Abanikoa ematea komeni baita. Beste segundoa San Juanek, Kabori. Eta azpitik entzun dugu, Jon Arrokero ere, haundiei, zaldiei eskatzen die, lan egiteko, mutila astun indartsuenei. Eta hundia, oraintxe joan berri den gurutzuntzea Ibon, oraintxe hemendik amaitza sekulako perspektiba dugu traineruaren txikitasuna eta gurutzuntzia erraldoiaren nagusitasuna itsasoan. Bai, alaxe da, motorrandiarekin dabil ordea, eta hau, izakiak eragin da, horra, Kaiku eta Ondarroa bere kalearen, Estriborreko alderditik, San Juan erdirditik, Kabo ere bai, San Juan laugarren minuturako estropadaren buruan ongi kokatuta. Kabo kirtera ona. Aurkarien aurretik. 6:25 minutu ere baditugu dagoeneko. Eta argi haizearen joerari. Haizeak adieraziko baitigu marea aldaketa. San Juan. Aitzakiari baldu arraunketa horrek. Nire ustez ez. 37 pala dira horiek. Bizkarrandi horiek hor nola kartzen duten. Arrauna. Inkatekoaren bila. Pestainare bai. Gartzea erabaki du Joseba Fernandezek. Ea kokapenak. Ziaboga ona emateko bere biziko garrantzia du kokapenak. Anarregi. Sartzen aurretik, atera behar izan du Arraun Motza, ongi San Juan, bigarren Kabo, hirugarren Ondarru, eta laugarren Kaiku, ateratzen, San Juan, Kabo, nire ustez, oso ziaboga ona hartu du Ondarruak eta Kaikuk ere bai. Kontua da, ea orain, barrurantz, lehenbiziko bi kaleetatik, hobeto etortzen diren. ¡Dos! Hau Arrokero duzue, Kaikukoen patroia. ¡Atrás! Vamos a cero con el calentamiento. ¡Ordenado! ¡Ordenado! ¡Ay! ¡Eso es! ¡Ahora en ella! Ez erotzeko alegia. ¡Shoo! ¡Shoo! Kalearen ziagoatik zabalatera eta horregatik ikusten dituzue han kokatuta. Hor, haizearen purrustaldi bat ere markatzen digu. PPS-ak zuen informazio osoa izan dezazuen, jakin ezazuen, geure anemometroa katamaranean kokaturik doala eta fidagarritasuna ia erabateko ematen diogula eta hor 22ko haizea ere adierazi digu. San Juan Darrak koparean arraunketa sarrituta Ira tosta lagunarekin lau bost palati behin zehar beguratu behar izaten dio arraunlari batek ondokoari hanketik Makazaga Estriborretik Julen Larre aurretik Anetxabeta Michelena eta hor, begira, zen horabide ezberdina dakarten San Juanek eta Ondarroak. Ondarroa zerbait, baborrera enfilatuta, Xanet Jimeno, hori eskatuko dio noski olatuak eta izeak. San Juan pixkanaka, badoa, beste segundo bat Kabori, bost,
Ondarroari 7, Kaikuri 11. Zintzilikatzeko. Gaur ere itxasoan, gaur 8 Orion bezala. Baina itxasoa bat eta bakarra izanagatik oso bezalako baldintzak. Igandean Orion, olatu handiak, 2 metrotik gorakoak, malda peralte handikoak eta oso motzak. Gaur baxuagoak, baina jotzeko modukoak, oso luzeak. Bai, egaina. Tartea zabaltzen ari zarete egaina. 8 Kabori. Ondarroari 9. Esan mutilei. Eso equipo. Eso es enormes. Zer dioen galiziarrak. Enormes. Ey, saco peito fuera. Saco peito, tírame. Saco peito. Tírate. Eito, ularrezurra. Ularrezurra teratzekoan olatuan Antiguako ama. Olatuan Antiguako ama. Hori olatu dute Bizkaitarrek. Listos. Aurretik. Atzera. Ala komeni olatuan segitzea. Anjimeno gaztea. Amendi barrure. Bai. Bederatzi atzetik hilbida eta une batean 2 segundo rekuperatu dizkio. Guazen Antiguako ama. Segi Antiguako ama. Atzera. Kabura aurretik. Mutiak, amezikine. Amezikine. Oso kabo. Segi. Oso kaiku. Oai mutiak. Zikina. Estribor gora. Estriborrak ora, zikina dagoelako. Eta arrauna beti uretatik garbi atera behar delako. Eta hemen kontu tristeagoak, argi, kontu tristeagoak. Kaikun. ¡Ay! ¡Su! ¡Peleala! ¡Sigue! ¡Ahí va! ¡Minuto boya! ¡Vámonos, ¡Ay! ¡Atrás! Ez dakipa, arrokeroren ton horretan. Insiste! Antzematen da, atzetik direla. Minutu horria ziabagorako. San Juanek beste olaturen bat hartua izango du. Dagoeneko balizaren gainean. Beste bospala da eta balizan dira. Arrosak. Segi Baborrak. Anderre gaina arregi pronto. Arazori gabe. Ongi, ziri, ziaboga azkorra. Baborrak eragiten azten badira. Azkarra, bigarren lekuan. Antiguako ama. Oso ongi Jimenok. Balekoa. Kabo ere, bai. Dabil aurrekalari. Eta hemen atzetik. Oso estua, Kaikura. Bai, eritz. Niri ere hori xeribitu zait. Kanpokoa ere bai. Eta esango nuke, hain ziaboga estua hartzeko. Oso ongi atera dela Kaiku. Beno, Kaikuk eritz, orantxe 6 segundura. Dauka Kabori. Bai, eta azkenean Kaikurentzat estropada nola dijoan ikusita behintzat, garrantzitsua ondarrutarrak Kaboren aurretik sartzea ere, lehen aipatugu 2 puntuko aldea duela Bizkaitarrak Galeziarrekiko, eta beraz, horrela amaitu ezkero, puntuak jango lioke Trainero Galiziarrak, eta beraz, garrantzitsua beraien lanaz haratago ondarrutarrako sartzea. Eritz, galdera bat egin behar dizut. Patroien ahots tonoa entzun eta batetik bestera ederki antzematen da. Tonoa entzun da bakarrik, zein doan aurretik eta zein atzetik. Bai, eta antzematen dira estutasunak ere, Ibon. Bueno, orain, eran jarri zaio estropada, San Juan itxanda irabazteko, eta Ondarroaren ere kontuak ez dira patxalak. ¡Eso es! ¡Acaba, eso es! ¡Ataque, codos bloqueados! ¡Pata espalda! Lehen arraun lagunaken inguruan, juzkina egin dugu arraunlariak bere ibilbidean. Askotariko uneak bizitzen dituela gaur arraun lagunakek gozoa. Une honetan Kaikuk arraunlariak bizi dezakeen estropadan bentsatunerik gogorrena. Alegia, 3. luzean, nekea orain paladatik paladara pilatzen, eta ondora begiratu eta kontrarioak ikusi ezin. Eta lanean segi behar. San Juan kanporantz, bizi arraunean.
Jarraian, segidan, 37 baladan. ¡Salgo de espalda! ¡De verdad! ¡Atentos! Hananderre gaina, zeinen erraz daraman trainerua. ¡Ahora! Larre, Michelena, Irigoyen, Urbizu, Laboa, Eskribano. Eta Brankan, Mano Larregi. Iabogan eskateatzeko trepeta kalantarekin. Horrek usten duzu ekarelean aluminio edo metalezko ziri bat. Hori daramate ziabogan eskateatzeko. Ondarroak kabori beste bat atera dio. Gazek izalarru antiguako aman. Aman profundo topatzen. Señorei! Balat! Eta bi! Balat! Pare! Arraunean sakon egiteko hemen Galiziarrak berriz. Azken urtetako ordurik tristenetan. Bueno, nola nahi ere, egoera hau, Ondarroarentzat oso ona da, Kaikuri, bueno, 2 puntu aterako lizkiokelako, beko borrokan, eta kabo, momentu bat jango lioke, Kaikuri. Eta Ondarrutarren tostartean, gaur bere entrenatzailea, aurten bere entrenatzailea falta da. Ibon, atarikoan berarekin izan gara. Galdetu diotea, kanpote gehiago urduritzen edo gehiago sufritzen duen, eta argi izan da. Sufritu barruan gehiago urduritasun hori bai kanpoan are handiagoa. Ondarrutarren entrenatzailean. Baina, Eritz, beste titular bat ere eman dizu. Humorea ez dugu galduko. Iñaki Zerroi baldin badu hona hori du. Beste 1000 gauzero, baina zokizon humore honekoa da eta humorerik ez du galduko ez. Bai, ala da, Ibon, gainera, Patxarik ere ez. helburuak jartzerako orduan ez da eskutatzen, iaz bigarren txanda markatu zuen, aurten ere bigarren txanda markatu du Ondarrutarrentzako helburutzat, momentuz gauzak ez dira, ondo joaten ari, helburu horren bila jakina, baina zuk esan duzun bezala irrifarra ez du galtzen ez erraztik. Minutua falta du San Juan darren ontziak, kanpoko balizara heltzeko. Metro inguruko olatua iragarri digute, goiti jota izango da, gaur haize olatua ari da nabaritzen, baina gaur navigazioa olatuek oso nekez mozten eta eteten dute. Oso segida honarekin kanporantz, San Juan. Erraminta manejatuz, lana menpean hartuz. Mairio Arraunlari eta patroia. 15. minutu terdira ere badoaz. Arregi pronto, Arraun Mozartu. Arrantzalea balitzen bezala arpoiarekin, zaz. Argi, orantxe, 31. Ondarroa libratzeko, Ilolako, eragozpinik ez du izango. Hor kanpoko laugarren buia hori, baliza hori, ere horia ikusten dut. Ondarroa, bigarren argi. Gabo, Ziaboga, argia. Eta, ea, arazori gabe, Kaiko libratu, Kaiku, orain, txe, 16 minutu eta 2 segundo. Bueno, Kaikurentzat emaitza ez da ona, eta erreferentziak ere oso kezkagarriak. Estropada txanda buruarekin hobeto zan da, minutu erdi baino gehiago, galdu gaitu, eta kaborekin 15 segundo. Beraz, lehenbiziko txanda honetan, postuak oso finkatuta. Eta Ibon Kaikuko zalen artean, badira batzuk atzazkalak janaz, urduri zer egiten duen azkenan bere traineruak, eta, bueno, zaletuari dagokionez, esan behar, gehitxoko moia hau guztiz gainezka dagoela, eta pozgarria dela. Hainbeste jende ikustea estropadak ikusten. Nik esan behar banu, azken urteetan, gaur eguni jendetsuena, bateko eta besteko ikusi ditugu, eta zierbena zaleak, Kaikukoak, Oriokoak, Ondarri bitarrak, bazter guztietakoak, Bermeotarrak ere bai. Orain San Juanek nahi duen kalea,
aukeratzeko modua du. Baita gainerako 3 ontziak ere. San Juan, lehenbiziko txandan da, eta 8. sailkatua Ares 6 puntura du. Joseba Fernandezek behin baino gehiagotan, adirazi du, beraien helburua, 2. txandan kokatu, eta hor, zergatik ez, Hondarribiaren pare ibiltzea dela. Niri iruditzen zait, eta iritzia da, lehenbiziko estropadak, Bilboko erlojupeko kaskarra hark, eragin kaltegarri handia, eragin kalte asko egin diola, hobeto zen da. Burua altxatu zinik, Kaiku. Ahora proa. Agarra y me voy. Agarra y me voy. Choo. Segi Kaiku zaleok. Eman berriz, Xanet Jimeno eta bere arraunlariak. Eta hemen, Abokoen patroia. Acaba. Traballa. Vais espalda. Ahora. Ezkarra, lana. Jintiana balitzak bezala, zer berdintasunak, lau trenerioen arteak eta ze berdintasunak ere. Hangoitik, eskumuturrarekin nola daraman, ia esku bakarrarekin egainak ontzia. Hori baino seinale hoberik ez da. Minutu pasatxo beharko du San Juan darren ontziak, helmugaratzeko. Opare girorik ez, aipatu dugu, hau lantzatokei lantzaleku, jatorra dela. Tarteka aldiarekin eta noski, patroia golatua sentituko du. Golatu luzea. Baina gaur, nolabait ere naturaren osagaiak urrenkeran jarri beharko bagenitu, nabarmen eraginik egin natuena, momentuz haizea. Eta argi, oraintxe baitira eritz, nire erlojuan 7 hogei gutxi, laizter behar du mare aldaketak. Bai, alaxe da, eta askotan esan ohi dugu modura, natura aldatzen denean gauza gertatu ohi dira. Oraingo honetan ikusiko dugu haizearekin zer gertatzen den, korrontekin zer gertatzen den, hori ikusteko modurik errezena traineruen arteko aldeak baitira. Ohikoena, haizeak bera egitea izaten. Larun bat arratsaldearekin eta marea eta meteo honekin. San Juan darrak azken txampan, azken 20 paletan sartuak dira. Erritmua sarrituta. Estutzeko, zukutu arte laran jardia bezalaxe. Hor bada eta, eman, bada eta. Azkeneko 5 palada, 2, 3, 4, eta 5. 20 minutu eta 26 segundu. Estriborrera jo eta lehenbiziko kaletik sartuko da. Xanet Jimeno zuzenduta, giratuta, Ondarroako Antiguako ama. Beste 3, 2, eta zarraz. 20 minutu eta 53 segundo. Han, Kabokoen ontzi gorria. Hirugarren ez da maitza txarra, Kaikukoen aurretik. 25 segundo galduta, eta azken lekuan, gaur emaitza eta errendimenduarekin kezkatuta joango dira etxera. Kaikuko arraunlariak, oraintxe! Kaikukoen denbora, 21 minutu eta 9 segundo. Honen bestez, Euskolabel Ligako lehenbiziko txanda, bukatu zaigu, denborarik onena, San Juanek ezarrituena 20 minutu eta 26 segundo. Bandera irabazi nahi duten, gainerako 8 ontziek, denbora hori ondu hobetu beharko dute. Baina hori, iragarkien ostean izango da. Arratsaldeon ostera ere, Euskal Telebistako, arrauntzaleok, ikusleok, horra lehenbiziko txandak utzi digun, sailkapena denborarik onena, San Juanek ezarri du 20 minutu eta 25 segundo. 17 segundora, Ondarroa, 3. Cabo da Cruz, 25era, eta Kaiku, 4. lekuan San Juan darrekin, 53
segundo galduta, Eritz Hernandez, zeurea da hitza, aurrera protagonistekin. Bai, gainera protagonisti irrifartxu bat, Julen Larre zorionak. Esker. Estropada goiti bera, oso nagusi izan zerate estropada honetan. Pentsatzu dut arraunlari horrek prospoza emango diola, lehenengo ziabogan lau, eta lau batzen joatea. Bai, esan azken aldean hoi nahi guin, ez? Estropada kompletu bat itea. Eta hoi bilatu dugu gaurre bai, eta uste obrenetako bat ezigula, estropada oso bat, esan dezun bezala. Eta hoi da objetua, gero ez da estropada kompletagoakin eta puntu guztia etatzea. Ze zuen arraunketa ikusita gora gehiago begiratzen duzue behera baino, Ares 6 puntura dago momentuz egiten duenaren zain. Helburua esan zigun zuen entrenantzaileak bigarren txanda horretan izatea Hondarribiaren pare egotea, hortan dihar duzue. Bai, hoi da, azkenean noiz benka atatzen zaigu, nahi duguna beti entrenatu duguna. Eta bai, bilatzen, asteburu oso bat itea, bai larun bat igande. Oaingoz egun bat ona beste bat txarrago bat ezen nahi zaigu, bino biharkoakin zeitu egune bai. Julen, detaile gisa gaurkoan estropadan nola joan zarete? Ez dakit momenturen bat zikin gehiegirik izan duzuen, ura gogortu zaizuen, nola arraunaren aldetik nola bizi izan duzu? Bai, nahitzen da, kanpoko gozia hogainta gero gehiago montatzeula, olatuak. Hemen gero zikinago nahitzen da, ez dakit erreboteagatik edo, bino nire ustez bastante klabe da hoi, ondin dugula gaina, eta gutxi gehiago. Oso ondo egala bueltatzen, poparian eta aprobetxatzeko gai. Bueno, ea, popare eder horrek ematen dizuen sailkapenean saltutxo hori egiteko eta bihar gutxienez behintzat bigarren txanda horretan izateko. Bai, hori da, puntuak hartzea, lien gehiena eta listo, hori da saiatzen. Zeruen nahi, Julen. Esker. Horra, irribarretxu, San Juan Darrak nola ezpa bere egintzat izan baita, orain arteko temporarik onena eta batez ere maila txukunetik orakoa eman baitute. Ara, bigarren txandako kale zozketak utzi duguna. Horan, ezkerreko lehiatelean, lehenbiziko kaletik Lekitxarra hariko da. Bigarrenetik Ares, hirugarrenetik Urdaibai eta laugarrenetik Getaria. Lehenbiziko kaleak ez du funtzionatu. Lehenbiziko txandan, ea Lekitxarrak zer egiten duen. Lekitxarra Uraparretan Orion bigarren eginda. Gaur lau aldaketa egin ditu, iruditan lehenbiziko planoan ikusten duzuen gizonak. Estriborrean Jon Rubio eta Mikel Juanes sartu dira hirugarren eta seigarren tostetan urrenez urren. Eta tosta horietan txaldaketak ababorrean. Aitor Amorrortu eta Igor Sánchez gaur lanerako. Azkeneko hamarrekoa ere, jo du Aresek. Gaur hiru aldaketa egin ditu Pelaez Botas prestatzaileak. Hirurak baborrean lanerako, horra Rodeiro bigarrenean, Bernardo Maiz bosgarren tostan eta Álvaro Gartzia espalda ababorrean. Eta FJ Maia ikusten duzue, orgoiko zerrendan, pasaden astean anketik jokatu zuen, gaur espaldatik hariko da. Bermeo Urdaibaiko Pou Bizkaia, horra Mikel Calleja lehenbiziko planoan atzetik, David Duran, normalean David Iglesias aritzen da, gaur ziri atxeden eman dio Jon Salsamendi prestatzaileak. Bestaldaketa ababorrean Kaion sartu du, ababorranketik Diego Pérez bigarrenera eraman du, prestatzaileak eta Iker Portugues berriz hirugarrenera. Eta hemen berriz Getariarren esperantza. Zelkapenean, seigarren lekuan da, eta gaur Larrañaga prestatzaileak hiru aldaketa egin ditu. Lau, Parka, Alkorta eta Jokin Iraola estriborrean sartu dira, Nicolas Rodríguez ostera ere, Brankari lanetan eta Inigo Mercader laugarren tosta ababorrean. Laguntziak pronto, aste osoa lanean eman dute. Zertarako, bi estropada txukun lana azalerazteko asteburuan. Entzun dezagun isiltasuna. Zalen artean ere txintzik ez. Palia fina dauko hau gaurkoan. Hortxe ba. Orentxe bandera. Pa! Abante!
Bota dituzte lanera, Lekitxarra, Ares, Bou Bizkaia eta Getaria. Eta nire gusturako Ibon, Urdaibai, enfilazioa galduta. Estriborrera, ala baborrera. Baborrerantz galduta. Bueno, litekena da, eritz alako giroarekin, haizea ontziei ababorretik sartzen zaie, eta patroiek bide galtzea, teknikoki navigazioan deriba esaten dena, kalkulatu behar izaten dute, eta behar bada gari naiz, Inigo Larrinagak erabaki du, bueno, kalkulatu. Haizea kale bat eramago dute Estriborrera, baborrari. Hortik etor liteke behar bada, iruditan ikusten dugun patroiak hartutako erabakia. Bermeok irtera paregabea. 55 segundurako 2 segundu Getariari Aresi. Bat gehiago Lekitxarrari. Egurrean. Bai, esana zentzun duzue Larrinaga. Jon Salsamendi aginduak ematen ari zaio seinale. Eta gaur, deus zorioneko Salsamendi entzuteko moduan izango baikara. Bere mikrofonoarekin. Equipo, igual que Getaria, uno delante de la guitarra. Muy buena. Sigue. Galiziarren patroia, raskado. Arriba, borda buka. Oriamos. Goikoetxea. Aresias pares. Buka. Hori, segi. Arriturik geratzen naiz, patroiek ontzian nola taramaten ikusita. Raskado eskumuturrarekin. Bieskurekin, ia lanik egin gabe. Aire babor Getariarrak. Hanketik Martin Rekondo eta Anje Txaniz. Murgiondo bigarrenera karri du gaur Jon Larrañagak. Gogoratu, kanporantza, konzentrazio totala eta buruakin, Barruaka sartuko dugu bilotza, oain burua. Entzun alduzue, ikusleok, kanporantz burua, barrurantz bihotza. Konzentrazio totala. Bigarren minuturako, 4 segundu Getariari, 5 Lekitxarra eta Aresi. Aurten, Bou Bizkaiak, bertsio oso ona erakutsi du. Behin eta birritan, baino gehiagotan. Gaur aterako aldu ostera, bertsio eder hori, Kaion, Diego Pérez, Portuguez, Vidal, Arrobiko Mutila, Boskarren, Ontzian Michel Cisnero, Goikoetxea Tabero, espaldatik eta untzaga aurrekalari. Eta Ibon aurreko asteburuari buelta eman nahian ere izango dira Bou Bizkaiako kidea, gogoratu 2 estropadetan 7. izan zela, ez gaude ohituak Urdaibai hain behean ikustea eta pentsatzen dut, amorrazio puntu horrekin aterako zirela eta entrantzaiek burua ere horregatik eskatzen diela. Momentuz, irtera oso ona. Hemen xagua berriz, Borobiltzeko esanez. Lekitxarra, ligaren lehenbiziko laurdenean, erenean dagoeneko, lan paregabea maila oso ona ematen ari da. Aginduak, Inigo Menitxetiri, luze, bukatzeko besteari. Artzainak bere arditenak, hartalde kalantazko eta antenak ezagutzen dituela, bai patroiak bere arraunlariak ere. Begiratu ere egin gabe, askotan egiten digute galdera. Patroiak entrenatzaileak jakiten aldu, zein ari den tirak eta zein ez. Nork utxe egiten duen eta nork ez. Bai, zalantzari gabe, bai. Kontrarioak txiki egiten ari da. Bou Bizkaia lehenbiziko luze honetan. Hau iru. Bost Getariari 7 bestei. Goazen hemendik ziaboga beste 2 segundu sartea, Inigo. Minutu eta erdi beste 2 segundu sarteko, goazen. Eskatu 10 eta goazen balizaino. Agindu argia, Normalean 10rekoa, balizatik ertuago eskatzen da, Salsamendiren argia, agindu abarka argia izan da. Orain 10rekoa brankaz pustatzeko. Zerbait ikusiko zuen. Irudipena eta irudipena baino ez, hor, kanporantz, lehenbiziko kale horri asko kostatzen ari zaiola. Menareseko Galiziarrak raskado altxatu da. Han, pixkanaka. Jon Untzaga, pronto, arraun motza hartuta. Untzagak, bai, hartu du, kronoa trabestokoan orantxe. 4:49.
5 segundu San Juani. Hanketaria, Anunax, 6 segundora. Ares eta Lekitxarra, nahi zauzartzen esatera, nor sartu den aurretik. Ateratzean, azkarrago giratu du nabarmen. Lekitxarra, erabat lehenbiziko kalera atera da. Erabat lehenbiziko kalera, Bai, maixuk iruditu zait, propio, ez dio utziko gehiegi estriborrera joaten. Xaguak Aresi. 10 segundu gehiago nahi zituela, Jon Salsamendi. Dagoeneko baditu 7, Getariaren aurretik. San Juanek, guri bakarra. Unaxe Izagirre Dixit. Eta hau, Inigo Larrinaga. Orain jarri zaio. 36 palapaseak dira zuloan horiek. Lehen buru askatu du, prestatzaileak orain bihotza. Bigarren txandatik Bou Bizkaia. Esan dizuegu, aurten. Egin baino gaiotan, bertxio oso azkarra erakutsi du. Gaur badirudi, bide horretan dela. Eta, zantzurik senalerik onena, txanda irabazia izaten da. Utzi txalupan atzekaldiai natural, Utzi natural, Sujetatu gabe, utzi natural zuzen jongo zeata. Eta hemendik gonbita bat, begira, estriborranketin Mikel Calleja etzan, presari gabe nola ekartzen duen arrauna, presari gabe. Horixe, luze arraunean. Getariari 9, Lekitxarrari 11, Aresek beste bagaldu du. Lekitxarrak lehen esan dizuegu, nere ustez propio atera da lehenbiziko kalera. Eta horrez harri dio, kondena malapartatua Aresi Xaguak. Bere kaletik Lekitxarra, Ares bere kalearen mugan. Salta! Beste bat! Sartu proa! Aurrea sartzeko. Aldaiz, Zubia aurre, Rubio, Zatika, Menitxeti eta Juanes estriborrean. Olatu agarriro, 6 estribo! Buka abar! Bea, Diego! Sei atera! Aba horranketik, Kepa Ginaga bere-berea duen, Keinuan. Garbi Borobila salta! Luzeta salta! Nik izan behar banu, Oser Zaldaik, hankako tostan, daraman, palada kontagolioari begira. Getari segundo bira! Bai, Xagua, ongi ari aiz, bisegundura, Lekitxarra Getaria. Eta Bermeo, txanda apurtzen, negarrenez aipatu dut unuzkero eri. Anunaxe Izagirre. Estriborre olatua, argi olatua. Bai, Ibon, bigarren aldea da olatu entzuten duena, horrentxe Xaguari entzun diot, baita Unaxe Izagirre ere Getariaren patroiari, ez dugu, aipatu duzu, ez dugu aurreko igandean genuen 2 metroko olatu ere, baina badirudi zerbait badutela patroiek lan egiteko. Bai, zalantzarik gabe. Saltsamendi entzun dezagun. Minutuero segundu bat sartzen nahi gea, Inigo. Minutuero gutxienez segundu bat sartzen nahi gea, Segi lanen. Horixari nintzen pentsatzen. Entrenatzaileek eta arraunlariek ere bai. Gehien maite duten askotan, estropada osoa homogenioa egitea. Eta horixari da lortzen momentuz, Bou Bizkaia. Han piztu eginda Inigo Larrinaga. Estropada, barka ziaboga hona hartzeko, funtsezkoa da, ongi kokatuta sartzea. Entzun duzue, Eritz, bada olatu hor, olatu luze basua. Androna ere, ziaboga hartzean anola di joan, ederki ikusten da distantzia. Orain 3 palada egingo ditu, Larrinagak, argi, bat. Oraintxe, antzaga pronto, bat! 11 segundo, San Juani, garrantzitsua, segidan, arraunen astea.
Getaria eta Lekitxarren artekoa momentuz, Gipuzkoarren aldekoa. Oso estutik, Getariak, bai. Gorostuizak ere sartu du. Zerbait zabalago behar da Lekitxarrak. Nitekena da. Aterantzen, ontzi erdi bateko aldea. Esperantzaren alde. Eta laugarren lekuan, Ares. Beno, orain, pare bat arnasaldi, estropada, behar den bezala, koka dezagun. Estropadaren buruan Bermeo, San Juani Amabi, ondoren Getaria eta Lekitxarra. Tartean Ondarroa sartuko litzateke. Gero Kabo, Ares ondoren, eta ondoren Kaiku. Entzun nahi alduzue Jon Salzamendi, aurrera Jon. Beste 5 segundo atera brizkillo Lucio hontan, Inigo danai, beste 5 segundo nahi ditut, Lucio hontan. Eskatu mutila, objetibo, beste 5-6 segundu Lucio honetan, dano. Zehatz, mehatz, Jomuga, jarri die helburua. 5 segundo nahi ditu Jon Salzamendik Lucio honetan. Eta helburu hori bandera bila joateko alda, Ibon? Bueno, diferentziak eritz. Botako dizkizut erreferentzia moduan arraunari prestatzaileak hartzen dituztenak. Irabazleak 11, 12-garrenari 55 bat. Irabazleak bigarren txandako lehenengoari 20-25 bat. Nire ustez, Bermeo eta Getariaren arteko referentzia une honetan 21 segundo. Ondoko kaletik, bai. Bandera irabazteko moduko erreferentzia iruditzen zait, aurtengo Getaria honi ondoko kaletik 12-garren minuturako 21 segundo, bai, errealista izango litzate. Gero haize kontuak eta txanda aldaketa kontuak eta kontuan hartu beharko genituzke. Han Unai Izagirre, Getariako esperantza, atzean utzi dugu, estropada burura joateko. Kaioek ere hausia ikusiko dute ba. Aizearen kontra Bizkaitarrak, Txasoaren kontra, Korrontaren kontra ere bai une honetan. Aize tartea, Tarte ikaragarria. Txasoaren zabaltasun mugagabean ere, pentsa. Bermeo eta gainerakoen artekoa. Diego Pérez, portugués. Anima bana oain, irugarren Lucio hontan monotonian sartu gabe. Anima banan oain, irugarren Lucian. Banan, ohitura zaharrari eutxiz. Beno, segitzeko eta hau ez dio Jon Salzamendik, melankolia hutxagatik, erromantizismo hutxagatik ez. Lehengoak ere, ezpaitziren inozoak, banaka monotonia usteko, mutilen autoestima igotzeko, han ikusten dugu prestatzailea. Txistu hotxa, Borja Gomez edo Juan Mari Lujanbio bezala. Eta argi, bigarren lekurako lehia horretan, Getaria ostera ere prankaz, nagusitzen ari baizaio, Lekitxarrari. Bai, esan genezake Ibon, historia errepikatzen ari dela, Brankatz Getariarrake hobeto, eta gero Poparean jandu aldea, xaguak bere untziarekin, baina orain aipatuzun moduran, badirudi Gipuzkoarrak aurrera doazela. Nik esan behar banu ere, joera horixe da. Alegia, kanporantz, barruko kaleak hobeto funtzionatzen ote duen orain. Eta bere hori bere bai agindua, Goazen Jon Salzamendiren gana. 36 heltze deun. Aber 36 heltze deun bukaera galdu gabe. Hemendik ziago gaino, minutu eta erdi. 36 palada. Bueno, Jon Salzamendik ez dut esango, harritutak auskala, baina agindu oso zehatzak, Oso zehatzak. 36 nahi dituela, haizearen kontra gaurko giroarekin, erritmo biziantzekoa dira. Ziantzekoa da, 36 paladan. Eta ea orain, zer dioen geuro, palada kontagailuak horixe, 36 terdi, neureak behintzat. Enorme eta bero, enorme usada. Hau ez da gure txanda. Arranka baliza. Amarreko askatu du balizarako, orain bai. Sigue acabando. Que no pare.
Eso es. Hau ez da gure txanda, hau ez da gure txanda, Goazen Ziabogan bila. Ziabogoren bila, ea trabesten duen, Larrinagak, aukeran pasatxo, baina ongi giratu du, ba. 31 San Juanek. 29 eder, 29 segundo eder San Juani. Eta batzuk ateratzen eta besteak sartzen. Haze auspoa, Bermeotarrentzat hau. Ares, txandako laugarren lekuan, bigarren lekurako aurretik nabarmen Getaria. Tartea zabaldu dute Getariarrek, Lekitxarrekiko. Getariak 15 minutu eta 35. Ba, Lekitxarrak. 42 eurean, 6-6 segundo. Ares, ara. Oso zabaletik. Raskadok. Eta Alejandro Fernandezek Arturiko Ziaboga oso zabaletik. Beno, Getaria eta Lekitxarraren artean, Ostera ere, Brankaz laugarren kaletik azkarrago joan dira Getariarrak, Lekitxarrak baino. Bestekin ditu. Sigue gañado. Zer erabandu dute orain patroiek? Larrinagak aurretik nahi duen egiteko aukera. Eta Eizagirrek Unaxe eta Goikoetxea Xaguak ere bai. Kaleak usten dien neurrian. Eta argi, Ares Lekitxarraren gainera ere etortzen hasia baita. Ametxe, amarreko bat amutik. Atera jo! Bat! Atera! Amarreko askatu du. Osertzere hortxe, Garrasika. Aginagarekin, Uztarpe berean sartuta, entrenatzailea. Batetik bestera, zorionekoak gu. Ea. Unaxe Eizagirre. Bere mutilak auspotuz, Baborrean, Rekondo, Murgiondo, Ilagola, Merkader, Gomez eta Eizporu. Anan, txoriak zer erakusten digun. Hirugarren kalera, nola daraman ontzien enfilatuta. Nabarmen. Laugarrenek ez, hirugarrenera ez, bigarrenera. Erratu nahi zostera ere. Urdaibai aurretik, estropada eremuaren erditik. Lan erditan zenbat zituen, Bermeo Getariaren aurretik, 25. Beste 3, sartu dizkio. Aurretik asko jo dute, orain, jakin nahi nuke eritz, erregai depositoriek nola dauden. Azelera gailuak gehiago zakatzeko, erregairik, dieselik edo gasolinarik edo kerosen horik baute dagoen hor. Arraunlariek normalean, sorpresak ematen dizkidute Ibon, beraien aurpegiak ikusita dirudi ez daukatela ezer gehiago emateko, baina azkenean beti dute zertxo bait eta gainera hor daude. Latigoarekin ez dakit, baina beraien patroiak estutzeko azkenak eman arte eta gero horrela xeltzen dira, helmugara, hilda guztiak. Honetan 28, 29. Daibien estriborrean, Manuel Bernardez, entzun dezagun Jon Salsamendi. Baborrea ez du eskatzen, Baborrea ez du eskatzen, itxuraz mintzat, zuk sentitu, baina Baborrea ez du eskatzen, 29 eta jai, 2 minutu eskasmetara. Sartu guain bilota eta sartu gana, Inigo, sartu guain bilota eta sartu gana. 2 minutu eskaz. Patroiarentzat autonomia erabatekoa, aginduri gabe iritzia eman, baina nahi duena egiteko. Anestriborrean, Bernardez, Karuezo, Arrobikoa, Zubiri, Saian, Duran eta Kalleja. Une honetan, Bermeo eta Getariaren artekoa oso egonkor, 28 segundoan. Getaria eta Lekitxarren artekoa argitzen ari da Gipuzkoarren alde. Eta Lekitxarra eta Aresen artekoa ere Bizkaitarren alde. Postuak oso finkaturik. Eta arraunlariak pentsatuko du, noizko bukatu, noizko iritsi. Helmuga marra malapartatu horretarako jarduten dira, negu eta udazken eta udaberri osoan prestatzen. Atzera bukatu nahi sartzeko! Sartu proa! Sartu proa! Pasen! Atera jau! Buka ekipo! Olatua! Otatzera! Goazen gora, osortzaldaik, horixe dio. Erritmoa zarratuta, behar bada moztuta ere bai. Lekitxarra.
Getaria eusten, Bermeotarren abiadura berean azken 2 minutuetan. Eta dagoeneko helmuga marran, 5 paladatan Bermeo, 1, 2, 3, Bou Bizkaiarentzat, 20 minutu eta 7 segundo. 18 segundo San Juan, baino azkarragoa. Itxura batean, botela esterrean, estropada oso ona Bermeotarrena. Atzetik, bigarren izango da, estriborrera atorrita, bigarren hirugarren kaletik sartuko da Getaria, San Juanen atzetik izango da Ondarroaren aurretik. Eta lekitxarra zer Ondarrurekin, 20 eta 43 Ondarroak, itxura batean, lekitxarra Ondarroaren aurretik. Ares Kaboren aurretik. Beno, bigarren txanda ere. Bukatu zaigu. Hasi eta buka, Bou Bizkaia Bermeo Urdaibai nagusi izan da. Atzetik sartu dira Getaria, Lekitxarra eta Ares. Estropadako gorra, arraunlarientzat, emozio asko, geuk ere, atxeden pixka bat, behar dugu, beraz, iragarkientzat, tarte koskor bat, eta segidan gara bueltan, Getxoko harriluze kaitik, ez zaiteztela urrutira joan. Arrauntzaleok, arratsaldeon ostera ere, Getxotik, zorionekoago, estropadak maite ditugu. Doktoreak ari gara ikusten eta oraindik txanda bat falta zaigu. Horra, sailkapen nagusia 2 txanda jokatu ostean. Urdaibairentzat denborarik onena, 20 minutu eta 7 segundo. Bigarren lekuan 18 segundo galduta, San Juan, 3. Getaria 27. Ondoren, Lekitxarra, Ondarroa, Ares, Kabo eta Kaiku. Protagonistak entzune ditugu eta Eritz Hernandezek ondoan du Bermeoko arraunlari edo patroia. Patroiarekin gaude, orain honetan Inigo Larrinarekin, Inigo zorionak. Eskerrik asko. Estropada ederrak ikusten gaude, eta zuena gaurkoa benetan ederra izan da hasi eta buka, homogeneotasunez segunduak gehitzen joan, aurreko astea eta gero behartzen duten horrelako estropada bat egiten. Bai, azkanine aurreko aztin ez genuen estropada hondik egin, ez da eskuzabil. Eta gaur, genkizima amentan dan, humiltasun guztiaz, biskat aurretik ibili ginanela ez da. Orduan helburu izan da, geure estropada buruaz estropada hon bat eitxi, eta gitxike, aurrea juti, eta hoxe manteni duten. Bai, gaur zu Jon Salzamendi eta zure arteko komunikazioa entzuten izan gara, brankaz burua eta poparez bihotz eskatzen zuen entrenatzaileak, zergaitik? Bai, azkarine arutze kanpoa aixi markate ban ez da kontra, orduan eskatzen ban burua arraunketa sakon ban manteni uteko, eta aixiai ondo amaitzeko ez da. Eta barrure hau Bermeo da, eta honek zaldi batzuti, eta egizia barrure bihotza Bermeo ez da, garra hori. Eta egiz izan da asko disfrutatu eta estropada politxo. 25 segundu baino gehiago Getariari, banderako aukerarik ikusten diozu egunari? Bai, ez da, biltzeko. Baina egizera bendazen ekipuk maila hundixetak garrela, eta zainoan goaz da berse pasatzen. Oso ondino basuena egin duzu, ikusiko du zer gertatzen den orain, zorionak eta bihar arte. Eskerrik asko, bihar arte. Bai, eta albiste txar bat eman behar diot, Larrinagari, haizeak oraintxe lehenbiziko aldiz, 10 kilometro ordutik berako abiadura markatzen du, eta nolabait ere, geure begiz ikusten ari garena, konfirmatzen ari zaigune honetan, anemametroa. Udarako iuare egin dute, hortxe Oriotarrek, eta hor ikusten da, lehen belaontziak eta bela horiek nolabait pustuagoa zeuden, eta anemometroa hori ari zaigu konfirmatzen. Lehenbiziko kaletik, Donostiarra joango da. Pasaden igandean, estropada bigarren txandan egin zuen dotore askoa, orduko eskifaia tripulazioarekin, 14koarekin alderatuta bi aldaketa. Repeto sartu du Igor Makazagak 3. tosta, estriborrean Nendikoa López, lehorrean, utzita baborrean, Iker Izmendi lanerako Jaime Lara, 3. eta Igor Frantzez lehorrean. Hemen, Hondarribiko ama Guadalupekoa 3. txandan hariko da. Mikel Orbanenosen aldaketak hau esek. Aimar Kanpandegi
laugarren tosta estriborrean sartu du. Meltxor Ramonarriz beraz, gaur lehorrean. Xabi Olaskoaga berriz, pasaden astean, babor espaldatik aritu zen igandean, Peñatalkain gaur, eta hor, Jokin Rodríguez hartu du, eta Xabi Salaberria estriborretik baborrera eraman du. Orion, gaur, aukera gozate girentzat, eki ez, eki beste anaia, ondarrotarrekin dabil. Oian gozategi gaur, boskarren tosta estriborrean, elu espaldara eraman du, eta baborrean, Urreizti irugarrenean, Karbaile da boskarrenean, eta Ibai Lizarralde ababor espaldan. Beraz, bat, bi, hiru, lau aldaketa zabalak egin dituenak. Eta hemen, Zierbenako galikpoak, ara, eskutu dotore askoarekin ere. Dani Perezek, lau aldaketa honek ere. Baborrean, Javier Gartzia, eta Iñaki Urkijo. Estriborrean, Alejandro Ribas, eta Manuel Gondar, estribor Anketi. Aizera bera, eritz, niri hori ari zait iruditzen, anemometroak ere bai, zer diozu? Ba, ez dakiz zer esan, hemen barruan antzeko aizea dagoela esango nuke, agian jeitsi dena kanpoko balizetako izan daiteke, momentuz esan bai ez dela boladaka, jarraikortasuna duela aizeak, eta bada espada ikusi dezakeran abintza da, Gorka Arainbarrek ilia moztu dela Ibon. Bueno, bota dituzte lau ontziak lanerako, zorte on guztiei, Donostiarra, Hondarribia, Orio, Zierbena. Bueno, lehen zaldiak aipatu ditu, hortxe, Larrinaga patroi, jokeiak, eta hemen, askatu dituzte zaldiak. Dagoeneko erreferentziarik onena, Orio eta Zierbenak, segundo bat Hondarribiari, beste bat Donostiarrari. Gure impresioa, irudipena hau iritzia da, Frankaz, irugarren eta laugarren kaletik, batez ere arratsaldeak aurrera egin ala, hobeto doazela ontziak. Y acaba. Mantén un bote delante. Sí hay. Gorkak enbarkazio bat esan du, ez dukain beste izango Gorka. Zierbenari bat, Hondarribiari bi, Donostiarrari bi, minutua betetzerako. Zia referentzia txarrak. Donostiarrak. Eibar, Ezmendi, Lara, Hora, Andaluziarra, Xabat Pastor, eta Luis Manuel González, Hankekoa, Arkaiz Diaz patrontza-lanetan. Argik, Oriok, irtera, harrigarri ona egin baitu. Minutu terdi, Zierbenari bi, Hondarribiari hiru, Donostiarrari lau. Eta Ibon kuriositate gixean nabarmendu Oriok hemen ez duela 2020-tik irabazten, azken bi garaia Urdaibai izan zen, 2022an Donostiarra, 21 Zierbena eta aipatu bezala 20an Orio. Alaxe da ere, Palmaresaren buruan kaiku daukagu, 8 garaipenekin, Orio 7 ditu, gaur irabaziko balu, berdin dugungo luke, Palmaresean kaiku. Oriotarren irterak, bueno, zut esango, zur eta lur, naukanik, aurten ikusi baitugu alakoak egiten, baina bigarren minuturako alde handiak, eta erreferentzia esango dizut, lankide eritz, berme hori, 7 segundo, une honetan, bigarren minuturako, askotan aipatzen duguna, zerrendan lehenengoa, lan ondo egitea, hori ari egiten. Bestetik, beti ere txanden arteko alderak eta, gero konfirmatuko dugu bukaeran, aizeak bera egin du pixka bat. Zierbena eusten, Zierbena eusten. Bi irura. Han Joseba Munarriz. Osoko albistegietan ere ikusi zenuten. Lareun eta bigarren estropada du gaurkoarekin, TKE Ligan. Eta horietatik, 93 Karalie suertatu da Munarriz. Erraz esaten da Ibon. Bai, esatea erraza da, 20 gehiago urte klubean, Hondarribia urten, oso azkar ateratzen ari da, ongi jokatua da, Donostiarraren gandik, 2 segundora. Hemen Arkaiz Diaz. 37, Eta Munarrizen inguruan aipatu duzun elkarrizketa kontuan hartuta Ibon.
gizakia nolakoa den, makina bat garaipen ditu, makina bat kontxi irabazi ditu patroi, Hondarribiko patroi onak, baina Ziaboga aretaz gogoratzen oraindik, Arantzatxoa ezin atera. Bueno, bestelakoak ere asko baititu, tatanak ere ekarri ezin, ura setorretzaion, unean. Bueno, hemen Oriotarren branka, Aritz Lizarralde, Altxerri brankari, gaur Altxerritarrak bi, bat brankan, bestia estribo rankean han beste aldean, hau Martxel Aldai, Aiarra. Bat! Eta bi Adrian! Bat, oia! Adrian ieskatu dio. Hiru Aitzol! Lau! Ander Zabala pasaden astean lehenbiziko estropada, Mazta tostan. Hirugarren tostan Urreisti, laugarrenean gaur Egiazu. Bosgarrenean Karballe da. Beita boia, una! Entzun duzue, hogei! Tak! Sigue pa atrás! Tak! Sigue pa atrás! Kokatu ditu arraunlariak. Vivo! Zierbena, estropadan, sartu egina da. Argi, sartzerakoan Orio 3 segundo aurretik. Ateratzean zer, segidan jakingo du. Ea. Listos, pa. Trabez, pa. Oriok, Tauta 57. Zierbenak, bi. Espairu segundo gehiago, Donostiarra 3. Hondarribia 4. Txanden arteko konparaketan. Bermeo, 4. litzateke Hondarribiaren atzetik. Eta Ziabogatik aterata, ara, 3. Oriok Zierbenari 3. Zierbenak Donostiarrari 6. Barkatu, Zierbenak Donostiarrari beste 3. Eta Donostiarrak Hondarribiari beste 3. Eta Oriok, badirudi, lehenbiziko olatua hartua duela 5 segundo, Argi lankideok, hau, jakin badakigu, ze garrantzia izaten duen, Ziaboga ondorengo lehenbiziko olatuak Oriok hartua izango du, 5 seirera mandu eta distantzia. Listos! Juan, Aitzol! Bat! Bi! ¡Momento! Dale, que no tenemos a la hora. Dale, Miquel. Argi, Donostiarra ere, une gozoari baita bizitzen. Atzetik ibili da, 6 eta 7 segundo, Donostiarra une gozoan. Anoian gozategi. Gaur lehenbiziko estropadu, 5. tostan. Lehenbiziko estropada urtengo ligan, esan nahi dugu. Argi Donostiarra, banderaren borrokarako lehian sartzen ari baita. ¡Ay! ¡Sigue! ¡Esa! ¡Mantén! ¡Mantén! ¡O alarga y rompemos regata, chavales! Ara, entzun duzue, olatu luzea. Hemen Donostiarra. Zierbena 3. Ara, zer dira olatu horiek? Bai. Nabarmen estriborteko olatuak. Zikinunea, Donostiarrak nabarmena. ¡Dale! ¡Nivel! ¡Va! ¡Párlete! Arturiari abisua. Une txarro hori, pasatu Donostiarrak. Zierbena borrokarako dago, 6 atzetik ibili da, 4 une honetan. Estropada buruan, liderra, Orio. Listo, Beñat, que nos vamos. ¡Entzun, Orio! ¡Bagatik! ¡Bat! ¡Eta dale, Miguel! ¡Dale! ¡Bat! ¡Bien! ¡Bien! ¡Muévete! Mikel Izarralde Adurtapia, Medina González, Gozategi eta Elu estriborrean. Ubera pasaz, Eira Baborreko, Arraun hilara Blaitzua. Zuri uzten du albotan aparra, horixe zion Kopla Zaharrak. Zuri albotan aparra. 5 segundura Zierbena. 8 Donostiarra. 13 bizkar batera. ¡Atrás! Entzun dezagun Aitor Lazkanago. ¡Atrás! ¡Ahí va montado! ¡Proa! ¡Sigue montado! ¡Dale! ¡Tac! ¡Postura, a favor! Aurrea sartu nahi du. Horixe izaten baita seinale argia. ¡Postura atrás!
olatu hartzen duenean traineruak. Argi, Orio dagoeneko. Gainentziak, argi une hau. Minuto ahorita. Cambia que sí. 6 segundo, orain txaldaketa askatzen du. Cambia. Hauze izaten da, GPS-a post 6 zenbakia erakusten hasten denean, 7 ere bai une honetan, eta gaurko giroarekin soka etetzen hasten den unea atzetik. Bermeo une honetan Hondarribiaren aurretik legoke. Entzun duzue, ez geuk esana, Aranberrik esana. Donostia. Goazen arka ez diazekin. Eta hemen Hondarribia. Dagoneko Donostiarrarekin 11 segundo galduta. Une honetan Hondarribia Bermeorekin ere 8 atzetik. San Juanen denboretan. Ea, Orio liderra aurretik dugu. Urdei behidena, hautxe egingo du. Oraintxe, Oriok, 9:28. Oso ziritik Zierbena, Donostiarra gainean, Donostiarra Zierbenaren gainera etorri da bigarren luze honetan. Hondarribia eta San Juanen artekoa, San Juanek 10-3 bazituen. Hondarribia oso azkarra Josebaren maniobra. Une honetan San Juanen aurretik Hondarribia. Bueno, geukere arnasaldia. Orio ligako boskarren karaipena oso ongi bideratua darama. Eta helmugan konfirma dezakegu ibon, haizeak behera egin duela, jada ia igarri ere ez da egiten hemen helmugako balizetan behintzen. Bueno, zure kezka banuen, nire irudipena, anemometroak baiestatu dit, zeu kontrakoa esango ote zenidan ere. Ez. Bueno, baino, askotan, haizeak txoroa da, txoro fama dut txoroa delako, eta zurrunbiloak eta zirimoloak eta horrelako mugimenduak ere izaten dira, ez. Hemen, esan posturak dioen bezala, hori eztabaidatzen duenak, gerra nahi duelako. Ito egin nahi ditu Gorka Aranberrik aurkariak. Metaforikoki noski. Donostiarra eta Zierbenaren artean, 3 segundo. Orain, teoriarik bada, eta teoria eta itxasoa badakigu, ez direla ongi uztartzen, Zierbenak hanka egin beharko lioke Donostiarrari. Alda janketik, Ander Zabala kontranketik. Ondoren Jon Urreizti. Beñategia zu laugarren tosta baborrean. Karbaleda eta Ibai Lizarralde. Hori Oriotarren baborra. 37, chavales, buen ritmo, Vamos a darle vivo ataque. Tac y espalda. Tac y espalda. Sigue final, lleno. Tac. Ritmoa ez dela txarra, ez. Lan egin behar, erritmo honetan. Vámonos, Ritmoren aitzakiarik, ez dago. Oriok menpean ditu kontrarioak eta estropada. ¡Raza Orio, pa' fuera! ¡Listos! ¡Dale! Ataque a Marcel Fulvio. Gaur Oriotarrak. Arrobiko posta arraunlariekin. Mikel Lizarralde. Oian Gozategi. Aritz Lizarralde. Ibai Lizarralde. Martxel Aldai. Beste bi propio Adur Tapia. Eta Eren bat ere bai, nonetan ikusten ez dudana. Muévete, Ibai, tírate. Propioa, Tapia bakarrik. Izango da noski. Ubera pasaz oraindik. Metroa, bai, metro bat ubera pasaz. 30 paladan, Orio. Hay que pegar a la vuelta. Sigue remando Presti. Directo, tenka. Bukoeran jotzeko orain eusteko horixe Gorka Aranberriren agindua. Atzetik, Zierbena eta Donostiarraren artean, 4 segundo. Nire ustez, Donostiarrak atzerapen hau balu, ziabogan, izango luke modua eta aukera, 4. luzean hori errekuperatzeko. Donostia eta Bermeoren artean, 4 segundo Donostiarraren alde. Eta orain, ostera ere, Hondarribia San Juani tartea zabalduz.
equipazo. Ahí banderatzea. Bizkarroi. Arkaitzek badaki, gero aukerak izateko orain sufritu behar dutela bere mutilek. Atzea. Atzea. Goazen Arkaitzekin. Atzea. Que no pese aquí. Atzea. Salta. Que no pese. Pa. Pa. Atzera erortzeko besolana azkar bukatzen da, muskulo bihar laburra da, eta korputzaren indar guztia aprobetxatu behar izaten du arraunlariak. Korputza atzera boteaz. Zeti berriz, gorkaran berri entzuten dugu. Kanporantzere, gainean doala. Esplikatuko digu, egunen batean. Kintza balizatatzea bandera bila. Guazen, 15 balizarako eta bandera nahi du. Eta ahí, con esta ola, dale. Zierbena zazpira etorri da. Atzerago ere ibili dira Galipoak. Une oso gozo hau, laugarren kaleak. Lehen ere joera hause ikusi dugu. Etariarekin esate baterako. Manzai. Manzai. Aurke dira balizan, Esterra bisua emango dio Lizarralderi. Antzematen da, bloke antzematen da pixkanaka. Iker Zabala lortzen ari dena. Trabesteko unean ez du arriskurik hartu nahi. Pasatzen utzi, segurutik 14 eta 52. Ea Zierbenak, oraintxe, 15 minutu. Beteak 15 eta 6 zazpi. Hortxe Donostiarrak asko sufritu du, 3. luzearen 2. erdian. Eta ea, Hondarribiak, orain, Hondarribiak, 26 segundo galduta. Une honetan, Hondarribia Bermeoren atzetik legoke, baina San Juanen aurretik 13 segundo. Eta Ibon Oriotarren blokea aipatu duzu, atarikoan Iker Zabala entrenatzailearekin izan gara, eta blokea zaratago bere arraunlarien buruak goraipatu nahi izan ditu. Ez denean irabazten ere talde estelako bere etortzen, eta adibidez 3. geratzen direnean ere, ontzat ematen dutelako puntuak, hemen badakiguliak erregularrenak irabazten duela naiz eta banderak oso garrantzitsuak diren, eta hori azpimarratu nahi izan du Bermeoko entrenatzailea. Alegia, gaizki datozenean kontuak eusteko, eta Oriok hori lortu du. Aurten momentuz irabazi zituen 2 estropadet. Gaur 8, Pasaian 2. eta gaur 15 3. Donostia. Beste omen dator. Lehenbiziko aldiz 10 segundo. Oriok Zierbenari. Zierbena eta Donostiarraren artean, 5 segundo, Galipoen alde. Escucharme los 13. Hay que llegar, el hombro atrás. Eta Donostiarra eta Bermeoren artean, 5 segundo, Atento. Nik iruditzen zait, Donostiarrak modua izan dezakeela. Bigarren posturako borrokan sartzeko. Ezkarra sartzeko eskatzen dira, Aitor Lazkanok bere mutilei. Liga txukunetik gorako ari da egiten Zierbena, bigarren lekuan da. Bandera irabazita gainera. Gaur 8 Pasaian. Iru minutu, kampeon! Segi bai! Oian Gozategiri eskatzen dio Gorkaran berrik. Bai baitaki, estropada irabaziko balu. Oriok, gaur lehentiziko aldiz, barruan litzatekela. Oian Gozategi gaztea. Bai, Lazkano, bai, ondo ariaiz, olaturen bat hartua izango duk. Olaturen bat hartua izango duk Zierbenak, tartea zabaltzen ari baita Donostiarrarekiko. ¿Listos a esta hora? Sígate, campeón, bai. Hey, sigue remando. Prepara conmigo. Que abro las compuertas, chavales. Sigue. Y esa. Segundo bat. Bola, rebotes, Timón. ¡Ay! Han, Iker Zabala, eutxi irudioni, eutxi lankideok askotan hori garai batekoa da, arrauna igotzen denean, pinganilloen aurreko aroan, zerbait adirazina izaten zuten entrenatzaileek. Iker Zabalak arraun altxatuenerako, mezuren bat aurretik itzegina izango du, arraunlariekin eta patroiekin. Lau! Bost!
Sí! Ataca, Idai! Listos! Listos! Súbelo! Dale! Bat! Bi! Oriotarrak, ontzi horia, aurtengo boskarren garaipenaren bila. Sígate, Adrián, Peña! Segi, segi! Nire batean zalantza egin dugu, bostarrobiko eta propio bat gaur. Propio bat. Sigue, Uresti! Minuto! Minutua falta, bandera lortzeko. Eta Zierbenarekin ligan, tartea zabaltzeko. Zortzira joango litzateke. Donostiarra irugarren, honetan Berme hori 6. Zierbena bigarren izango da. Azken metro hauek horiekin egiteko moduan garen. Erritmo sarritu egin dute gainera. Han lau ontziak. Nora doazen. Irudionek ezagundu, Ubidian ondagoen. Ondagoen zuloa. Keneko amabos pala. Oriotarrentzat. Erregerrian noian gozategi, elu ondarrutarra espaldatik. Bost, bat, bi, iru, lau, eta Oriok boskarren bandera. Argi denborari ere, 19 minutu eta 43 segundo. Ez da lotxatzekoa, nola ba. Denbora kontuan hartzeko modukoa. Bigarren, Zierbena izango da. Hirugarren, Donostiarra ba. Bueno, Donostiarra ere sartu da ba. 20 minutu eta segundo bat. Bermeotarren aurretik. Eta laugarren txandan, Hondarribia boskarren lekura. San Juanen aurretik. Bueno, honen bestez, garaipen argia, Oriorena, izan eta esan ari gara, aurtengo boskarrena izango da. Gorka Aranbierrik gidatzen duen, ontziarentzat. Un ekipazo entzun alduzue, hori Medina izango zen, noski un ekipazo eginez, uruguaitarra. 19 minutu eta 43 segundo garaipen argia lehenbiziko luzean, hanka egin du Orioko ontzi horiak. Zierbenak eutxi egin dio, gaur bigarren postuni, han, eluri, besarka da, Aritz Lizarralde, Altxerriri, eta hor, ababor espaldan, pixkanaka, posta irabazten ari den, Ibai Lizarraldere bai, boskarrenean, horra, Karbaile da, Zaldi Zaharra da, ondoan, Oian Gozategi, eta hor, Iker Zabala prestatzailea, serio demonio, usten alduzue, dirudi bandera irabazi duenik, eta presidente jauna ere bai gaur, Jon Olasagasti, errota, usten apustu ondi egin zuen, Oriok, guztiek ulertu ez zutena, baina kontuak zer diren, Oriotarrak dagoeneko Oskarren bandera irabazi dute, eta zuzendaritza honek argi izan zuen, garaipenaren bidera, ekarri nahi zuela, ostera ere, Orio eta hori behintzat lortzen ari dira. Eritz, aurrera. Horrekin baitu Oriotarren arraunlarietako bat, Adur Tapa zorionak. Bai, eskerrik asko. Adur, iaz ere Orion arraunean zinen, aurten favoritoak zineten eta erakusten diharduzue. Zuretzat, pertsonalki, nola doa exigentzia maila hori? Bueno, exigentzia handia da, bai lehengo urtean da, bai aurten. Baina, bueno, aurten oso ondo aiga lanian, eta estropa aiga ikusten, nivela ona igala ematen. Da, guztua gaude. Indarrez ongi, buruz ere bai, gaur hasi eta buka, lehenengo 2 minutuan 7 segundu, bigarren txandira irabazi duen Bermeo bati, pentsatzen dut horrek arraunlaria uspotzen duela, Gorkak referentziak ematen dituenean. Bai, garbila da hemen hasieratikan gogor hasi behar dola, ez? Inorrek ez dizu ez erregalatuko, eta hasieratikan jo behar da, bukaerako ez zeuzteik. Eta bai, beti erreferentzik ona aldeko dianean, auspotu jezea eta erresago jutezea. Orain inork ez gaituela ikusten, Iker Zabala entrenatzaile modura nolakoa da? Bueno, gogorra da eta exigentia, baina nik uste behar da bezalakoa. Eta arraularia ere asko zaintzeula iruditz zait, eta ni behintzat guztua nau. Ekipuaren iruditz zait guztua daula behakin. Guzture egoteko moduan zarete, 5. bandera, gaur norekin pentsatuko duzu, ez dakit ohitua zaren dagoeneko banderake astintzera, gaur norentzat doa gaurko bandera hori? Bueno, lehengo hastian
familin atxan lengusu bat, biziketa estripu batean hil nintzen, eta hemendikan estropa hau behantzako. Eta animo famili guztia eta lagun guztiri. Gure animorik beroenak ere beraientzat adur, gehiagorako ez dizut denbora gehiago kenduko, disfrutatu, eta bihar Castro, zer gertatzen den? Bai, hori da, eskerrik asko. Adur Tapia eta txirrindulariaren, ziklistaren familiarentzat, geure bezarkada ere bai, hiltzen ez, hil egin zuten eta asteazun baziren lehen segariak, orain arraunlariak ere bai, horra, haizearen bataz bestekoa lehenbiziko txandan, horra, zer egoen duen kolpea, bigarren luzean eta laugarrenean, bataz bestekoaren datua lortuko bagenu, hori xederra, grafikoa behintzat hori, ea bigarren txandan, 14,5, eskerrik asko lankideok, lehenbiziko txandan, haizeak. Bigarrenean, 14,8, beraz, gora egindu, txantxo bat, lehenbiziko txandatik bigarrenera, eta hirugarrenean, eta hauxe da, datua, 12,4. Geure begiz ikusi eta datuek baieztatzen digutena. Txikikeria irudituko zaizue, 14ko haizetik 12korako tarte hori, baina hori uretan antzeman egiten da. Lehen, arraun lagunakiekin egin dugu urrezko minutua. Lankideok iruditzen bazaizue, Joseba Amunarriz ikusiko dugu, mailotik onenaren, markatu, patroirik onenari, dagokion, saria jasotzen. Gustura, Joseba Amunarriz, gaur Oskarren lekuan, patroirik onenaren sarian gaur, Xanet Gilmen hori, 12 puntu, Amunarrizi, 11, Egainari, 10, Arrokerori, 9, Bizenteri, barkatu Manuel Bizente Ikagori, 8, Larrinagari 7, Aranberriri 6, Raskadori 5, Goiko 4, Unasintzagirre 3, Arkaiz Diaz 2, Aitor Lazkano gaur bigarren, estropada aparte eginda, puntu bakarra. Ez dut ezer ulertzen, eta sailkapen nagusian, Amunarriz buruan da, 53 punturekin 9 gutxiago ditu, Gorka Aranberrik ondoren, Egaina, Arkaiz Diaz, Xanet Jimeno, Unasintzagirre, Aitor Lazkano, eta Hugo Raskado, Iker Zabala, ondoan du, Eritz Hernandezek, aurrera, lankide. Alaxe da, gurekin dugu Oriotarren entrenatzaile Irrifartxu Iker, zorionak. Bai, eskerrik asko. Haserakoan aipatu dugu, taldeak hemen batioak eta indarra beharko zela, baina buru ere bai. Gaurkoan buruaren gestio ez dakiz zer nolako egin beharra zen, hasi lehenengo bigar minuturako 7 segunduko aldea Urdaibaire, posik izango zara gaurkoan. Bai, oso posik, baina lehela nahi dutxat eskaini estropa dau aldaperi etxin dagoengo dalakon atzo egun txarrauki dau eta seguru nau bizar presa gongo dela eta metik, bueno, besarkadan dibet. Eta bai, gaur ikusi dut izugarrizko horizo bat, zorion du oiango zategi bat, beren lehenoko ikurrine, hori be importanti da. Etxeko gizonak apur-apurke sartuteko burrukan, eta bueno, niretzako burua uste handizek alineazioak eta aiteko, baina gaurko estropada esan da hasi eta amaitxura arte oso kompletue. Eta bai, gaur kanpue gogorra zegoen, aizie, gero gure penaiko gogorrati izonek, eta denpora oso nahi indabie gure mutilek, eta baina orain ikurrein hartu, eta ja bizarkoen ja pentsaten. Ligan ere, ez dakit horrek baina, alde egurtasunen gaizkaren koltxoi delako bat izateko. Ba, eta aurtengo emaitzari txarrena hirugarren izan da, eta batzuntzako izan da, hekatombe bat. Hirugarren nitide ikusi dugunien, zazpitik 5 bandera ibaisi dugule, gu ez gauze keskatuta. Eta ganedakot, suertie, plantilla oso zabala dakotela, eta euren artien, kompetizinu dagoela, eta hori gauza hona da. Baina hori gestionatibe ez da gauze erreza. Baina, ni nau posik txoratzen, hemen dakot presidenti be posit dau, mutilek ere bai, herriz ere bai, gaurpena neskak ez dauela ebasi, baina segitu egin behar da. Iker, gehiago kenduko, gaur badirudit gehiago kendu zeitiztu dela eta zorionak eta orain disfrutatzen. Eskerrik asko, venga bizarte. Eta Gorka Aranberri badoa bandera jasotzera eta lideraren Euskolabel maillota ere bai. Olatz
una muntzak eman dio Neikerreko zuzendari Andereak. Lidertza sendotu du, honen bestez, Oriok, gustura erakitarra jotzen duen, hori txekearekin egiten du. Txapela ere bai, hau ere, Olatz Unamuntzagak, ea, dirusaria 3.600 eta 50 eurokoa. Reskagarria ere bai, eskuak falta eritz, Gorka Aranberrik, gaur hartu beharreko guztiak hartzeko. Beno, beste, hoi bezala. Bai, beti esaten dugu arraunlaria ohitzen den garaipenetara, badirudi ezet, ikusi behar Gorkak nola ospatzen dituen garaipenak, bai helmugara sartzen direnean eta baita gero autoritateen untzi horren gainean ere. Amaia Agirre, Getxoko alkate Andereak emana. Getxoko 47. Ikurriña, Gorka Aranberrik, astindu du bandera, astintzen ari da, hobeto esan da. Oriotarrek gaur ere, eta oso kontuan hartzekoa, denbora iruditzen zaite, 19 minutu eta 53 segundo. Bueno, gero baino gero gehiago kostatzen da, 19 eta 40, denbora horietara hurbiltzea, eta beste detailea, konturatu altzara, ohartu altzara, dizkidea, eritz, nori eman dion bandera. Bai, okerrez panabil, lehen da bizikoa irabazi duenari, ez da, Ibon? Debutariari, Oian Gozategiri. Eta denbora aipatu duzu, Ibon, urruti geratzen dira, errekorrak aspaldian, ni neu behintzat oraindik aspaldian ez dut errekor bat hausten ikusi, gogoratu behar hemengo eremu honetako errekorra 2009koa dela, 19 minutu eta 18 segundukoa. Pentsa, bueno, 25 segundo, gaur egiari zor, denborarik, ez dute harrapatu, alegia aizea ere bazebilen, 12ko aizea, ez da errekor giroa. Bueno, ea arraunak gora ikusten ditugun oriotarrak, gora arraunak mutilak, horixe esan du Gorka Aranberrik, haupa Orio berriz, Martxel Aldaik. Aldaperi ere bai, hemendik oiua eta besarka da, etxean izango da, noski, estropadari begira, eta geuk orain jarraian, Oriotarren ontzira, sartu behar dugu, beraiekin azken minutu egiteko. Bat, Marcel, dale. Bien, ahora sí, Ander. Dale. Bat. Bien, adur, dale. Bien. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Sigue directo el sol. Sigue directo el sol. 15 más. Bat. Bien. Bien, cambia. Lau, Miguel. Bost. Sei. Sigue en fiesta. Bat, Peñas. ¡Aupa Carra! ¡Sigue, sigue! Oian, campeón. Ibai, campeón. ¡Segui! ¡Segui! ¡Qué bueno, Adrián! ¡Festeís! ¡No! ¡Qué bueno! Aparteko juri gabeko ospakizuna, Oriotarrena, oitzen ari dira, 5. bandera badute, baina hor, besten artean, Ander Zabala ikusi dut, munduko txapeldun izandakoa, iaten irabaztakoa, iari gabe, azea morru keinua, atera zaion, barrutik, kirolariak horixe nahi baitu, prestatu, irabazteko, prestatzen baitira. Bueno, hause Oriotarren, azken minutua, Gorka Aranberrik ere, besoak gora, egunen batean galdetu beharko diogu, honi ere, Amunarrizi bezala zenbat bandera, irabazi dituen, aurreko batean galdetu eta berak ez dakiela, eta geu kontuak ateratzeko. Eta, bueno, gustura ikusiko genituzke, gaur, patroiek hartutako erabakiak eta norabideak. Zait iruditzen, aparteko eragina beti izaten du, norabideek, baina horra. Hondarribiak nola joan den, estriborraldera, lehenbiziko luzean, Oriok eutxi egin dio, Zierbenak ere bai, bigarrengoan Donostia kaleari eutxi, Hondarribiak ere bai, Orio golatu horrekin estriborrera jo du, eta
Zierbenak egin dio kalez kanpo ibili dena, eta ordutxe zukutu dolatua, bigarrenean Gorkaran behar. Hondarribi estriborrera, ziagoatik atera eta Gorka nahikoa zuzen, eta Aitor Lazkano eskuadra eta karta boiarekin zuzena botata bezalaxe. Donostiarra bukaeran ara zer egin duen, Baborrera joan, eta bigarrenera Hondarribiak, Baborrera Gorkaran berriz kaleari eutxi dio, eta Lazkanok ziabogatik zabalatera da, Aitor Lazkano, hirugarren kalean bukatzeko, benetan deigarriena niretzat behar bada, ikusle lagun, ara, non bukatu duten, lau, ontziek hori ez da kasualitatea. Horrek zer esaten digu? Ba, zer eskatzen zuen gaur, itxasoak, naturak, haizeak, korronteak eta abarrak. Metrorik gehien Donostiarrak, barka gutxien Donostiarrak eta gehien Zierbenak. Eta Eskola Beligako zazpigarren estropadaren ostean, hauxe sailkapena, Orio lidertzan, 81 puntu baditu 5 bandera, eta dagoeneko 8 puntuko zuloa Zierbenarekiko. Beraz, egun txar bat izateko, lastaria tartea irabazi du bigarren Zierbena, hirugarren Donostiarra, 74 punturekin, Hondarribia laugarren, berdengatik puntu batera 5garren Urdaibai, hor gerra dago, horrezko txandan sartzeko, urrengo astean, Getaria 6garren, Eroso, goiti zein behetik, Lekitarra 7garren, oso ongi kokatua, Arez 8garren, 34 punturekin, San Juanek aurrera pausua egin du, bigarren txandan sartzeko, 9garren dira, Joseba Fernandezenak, 32 punturekin, Ondarroa, 10garren, 27 punturekin, eta behan, Kaikuri puntu bat jandio, Kabok 12garren zailkatuak, eta beraz, bien artean, puntu triste, baina ikeragarri, garrantzitsu bat baino ez. Ostera eta azken aldiz, putzutara, uretara joango gara, Eritz Hernandez, bueno, bertxotan gai jartzaileak bezala, libre utziko dizut, azken balorazio egiteko, nahi duzun, doinu eta herriman, ez eguzu, emanaldia bukatzeko zerbait. Bueno, bada espada beste enaiz aziko ibonea euri egingo digun bestela, eta bustiko dena ni naiz, beraz, kantuan enaiz arituko. Aipatu behar bihar Traineru Liga gorenekin Espainiara goazela, beste arraunaren katedral batera Castrora goaz, eta ligak egiari zor Euskotren Liga pilpilean, arraun lagunak beridor lider ureratuko baita Orio puntu batera duela, Euskolabel Ligari dagokionez aipatu duzun sailkapena dago, baina badago zer xehetu, Urdaibai orezko txandara bueltatuko da, bigarren txandan, Hondarribia eta San Juan ikusiko ditugu nor baino nor, eta amaieran zulo beltza jokoan Kaiku eta Kaboren artean, eta beraz, disfrutatzea besterik etzaigu geratuko. Esandakoa bihar goizean Castroetik zuzenean, munduko estropada honenekin izango gara. Antxe itzordua biharko zeuri eta gure ikuslei ere bai, bihar Prazomar eremuan Castron, oso eremu marinela, eta ikusleok biharko, bueno, iragarpenak eta ikusita, aparteko olatu eta izerik ez da espero, baina marea bizitan gara, eta espero dena da, haizeak gora egitea, marea aldaketarekin, eta urtero izaten dugu, egun zen ondo erabiliko dut txoro bat, bigarren txandatik eta bandera irabazteko, bihar mareari eta begiratuta, zergatik ez gaur haizeak nabarmen, behera egin du, bihar gora egin dezake. Ea, biharko marea ikusteko, modua badaukagun, horra, itxasbera 12 eta 18 minutuan izango da, beraz, lehenbiziko, Euskolabel Ligako lehenbiziko txanda jokoan dela, eta gaur haizeak bera egin du, dezente, biharko aldaketak handiagoa dirudi, eta hori ere zaindu beharrekoa izango da, noski, azkenekoa pentsa, ia ordu bata eta laurden jota, jokatuko baita biharko hirugarren txanda. Ikusle lagunok, besterik ez ba gaur, getxotik oso arratsalde mamitsua, emankorra izan da, arraun lagunak irabazi du, emakumezkoen 17garren ikurrina eta lidertza sendotu du, eta Oriok Euskolabel Ligan bere 5garren bandera astindu du. Besterik ez, horra, abra lehenbiziko estropadak hementxe jokatu ziren, lehenbiziko banderak 19. mendean dokumentatuak hementxe eman zituzten, eta 150 urte baino gehiago pasata, hementxe gara euskaldunok, estropadak
ikusten. Garaipen handia, bandera handia hartuta, hementxe, Agirre lehendakaria zenaren, tokian ikurrin hartuta Oriotarrak badoaz. Besterik ez, bihar arte hitzordua eta bukatzeko Mikel Olazabalek badakigu, aste gogorra pasa duela, bere esan postura ekarriz, gora, arraun, estropadak, bihar arte.